7:30 egiten ditugu lan berez egunean, eta gure lanaldi osoa aurrekin kontaktu zuzenean dira, ez daukagu aurrik gabeko denborari gure eskolan bai, antolatu garelako ezberdin, baina orokorrean ez da gertatzen. Zuzeneko tratuan egiten dugu lan. Eta gero bai izaten ditugu bilerak arratsaldetan, astean 2 orduz normalean izaten ditugu. Eta nire jardunaldia hori izango litzateke. Baina gero egin behar ditugu horretaz gain familiekin bilerak, gela eta materiala prestatu, aurre bakoitzaren jarraipena egin, eta hori guztia egitekotan egin behar dugu gure lanalditik kanpo. Karo, gero hori da ere norberaren implikazioa eta zenbat denbora eskaini nahi dion bere orduetatik kanpo bere lanari. Orduan ere horren arabera, baina minimo nik uste dut ordu erdi sartu beharko genuke, sartzen dugula, hori edo gela prestatzen, edo zeo zer pentsatzen, baina nik ordu gehiago sartzen ditut egia esan. Egia da, orain nagoen eskolan, ni oso pozik nagoela dugun ekipoarekin, uste dute hausnarketak egiteko aukera ematen digula, gauzako betzeko, asko ikasteko, gauz ezberdinak probatzeko, orduan hori oso gustokoa dut, azkenean nik uste dute gure lanean garrantzitsua dela ere hezitzaile taldea edo, talde oso ere garbitzaileak, sukaldaria balin badago ere bai, zuzendaria, benetan konprometituak egotea lanarekin, azkenean aurrekin egiten dugu lan, eta oso lan sakona eta polita egin aldugu benetako implikazioa baldin badago. Orduan, hori adibidez da gehien gustatzen zaidana, egunero duala ikasteko aukera, aur bakoitza ezberdina da, eta orduan ere, bide ezberdinak topatu behar dituzu, dituzten beharrei edo erantzuteko askotan, edo zailtasunak dituzten aurrei lagundu ahal izateko prozesu horretan. Orduan, etengabe nago ikasten eta hori oso gustokoa dut adibidez. Eta ere hori aurren prozesu horiek edo garapen prozesu horiek, ikaskuntza prozesu horiek, harremantzeko modua hori guztia behatu ahal izatea eta konpainatu ahal izatea, niretzat da privilegio bat. Baina egia da, baldintzen aldetik, orokorrean aurrezkuntzan, 0-3ko etapan, nahiko baldintzak askarrak ditugu hori. Sartu behar ditugu ordu pila bat gure lanalditik kanpo, soldatak, greba egin genuenez lortu genuen soldaten igoera bat, baina hala ere beste hezkuntza etapa batzuekin alderatuz asko eskasagoak dira, ordu gehiago sartzen ditugu, egun gehiago lan egin behar ditugu urtean zehar, baldintzak dira asko okerragoak. Eta gero ratio aldetik batez ere hori dela orain niretzat kezka nagusia, oso zaila egiten zaigu benetan nahi dugun moduan edo kalitate batekin lan egin ahal izatea, ezinezkoa da hainbeste aurrei behar duten atentzioa ematea, orduan horrek asko kaltetzen ditu aurrak batez ere, eta horren bestez gure lana ere bai. Niretzat oraintxe bertan, garrantzitsuena hori aurrei benetazko kalitatezko zaintzak emateko, benetazko proiektu pedagogiko politak eta mamitsuak garatu ahal izateko, ratioak jaistea, baina ez bakarrik hezitzaile bakoitzak izan ditzazken haur kopuraren aldetik, baizik eta unitaten bereizketak egitea. Azkenean, naiz eta hezitzaile gehiago jarri, izango litzakela ere irtenbide bat, hainbeste aurrelkarrekin egotean ezinezkoa zaigu benetan atenditzea dituzten beharrei, gatazka pila bat sortzen dira, eta ematen dira oso egoera desatseginak haien artean ez direlako gai kudeatzeko horren besteko harreman haien artean eta bar. Orduan, unitateak ere bereiztea eta horretarako baldintzak ematea edo aurreskolen eraikinako betzea, gehiago inbertitzea ere bai materialetan, bai hezitzaileen formakuntzan, eta batez ere zerbitzu publikoa denez edo izatea nahi dugunez, benetan horretan inbertitzea. Eta horrekin batera, lehen esan duan bezala, proiektu pedagogikoetan ere sakontzea, gure lan egiteko modua ongi zehaztea, benetan errespetuzko tratu bat emateko aurrei. Uste dudala, benetan 0-3ko etapa oso garrantzitsua dela bizitzan, gero izango garen pertsonetan, eta benetan denok eman beharko geniokela duen garrantzi hori, ez, gizarteak ere benetan baloratu beharko luke etapa hau, eta batez ere politikariek edo behintzat legediaren aldetik ere esku hartzea
dutenek konturatu dadila zeinen garrantzitsua den, zer nolako baldintza txarretan dituzten gure aurrak eskoletan edo aurreskoletan kasu honetan, eta benetan entzutea ematen ari diren borrokak alor honetan eta irtenbidea ematea egoera honi. I'll